eskerrik asko, txanpa aldizkarian egoteagatik. Labrit pilotalekuan gaude, zer sentitzen da berriz ere Labriteko kantxan egotean? Bueno, nik uste badaudela toki batzuk, pilota utzi ondoren, nolabaiteko indarra do ematen dizuenak, eta nire kasun behintzat bat herria da, berrio behitin bizi naiz, leitzara joan, eta nolabaiteko baztegiten energia positiba edo esaten dena nabaritzen dut, beste bat Eibar ikaragarri gustatzen zait, han bizipen asko izan dutxotelako, eta beste bat Labrit da, ez? Labriten ere bizipen asko, entrenamentu asko, zuk, nik, hainbat pilotarik, poz asko, tristura asko ere bai, eta batez ere bizi esperientzia pilo bat, ez da, onera bueltatzen zanean, nik uste horrelako esaten den bezala subidon, ez, nabaritzen dut nik. Bi urte terdi dira pilota profesional mailan utzi zenuenetik, asko aldatzen alda, Labritera etortzea pilotaria zarenean edo ex-pilotaria zarenean? Bai, aldatzen da, nik esango nuke alde batetik baino gehiagotik, ez? Batetik beste lasaitasun batekin etortzen za, ez? Bakoitza bere izaera dauke, nire izaera nahiko urduria izan du naiz beti, nire bizitzan, pilotan jokatzen ere bai, eta aurretik kezka hori, ez? Izaten dozo, partio horreko kezka hori, orain etortzen naizenean, guztiz disfrutatzea etortzen naiz, pilota partiu batzuk badira gozatzera, eta beste alde batetik inbidia ere bai, ez? Beste puntu bat ere esango nuke, ikusten ditudanean beste pilotariak hemen jokatzen, naiz edo zer gauza egiten hemen, entrenatzen edo inbidia sartzen da, ez? Egia esan, telebistatik eta ikusten dutenen ez dut inbidia gehiegi sentitzen, baina jokatzen ikusten ditutenen hurbiletik bai, ez? Pilotaren soinu hori, pilotan jokatzeko egiten den esfortzu hori, fisikoki ongi egon behar izate hori, hori aldatzen da, ez? Behin pilota utzi ezkeroztik. Gogoratzen alduzu, zure azkeneko pilotakada edo azkeneko hemen Labriten jokatu zenuen azkeneko partia hori? Bai, alde batetik ona eta bestetik oroitzapen txarra dauket, ez batetik oroitzapen ona azken partioa zelako, niretzako frontoi berezienean, seguraskire, Eibarko astelenarekin batera, eta beste alde batetik pena ze partiu txarra jokatu nuen, ez? Baina, ulertzen dut ere bai, ez? Denborarekin ere buruari barkatu diot pixko bat, ez? Azkenean, edozein pilotariren erretiro baten aurreko asteak oso mugituak izaten di, ez? Elkarrizketak, jendearekin ere, zure ondoko jendearekin ere egoni nahi dozo, kumplitu nahi dozo, hemenetan zabiltza, eta ez duzu behar bezala entrenatzeko denborik izaten ez da ere, eta, azkenean joku maila etzen nire gustoka izan du, baina, ulertzen du, nik uste egun horietan gutxienekoa dela hori. Labrit eta Eibar, esan duzu dira zure pilotaleku importante edo garrantzitsuena edo gustokoenak behintzat, zergatik dira bereziak? Zerk egiten du pilotaleku batek berezia pilotari batentzat? Niretzako pilotaleku bat berezi egiten du, berezi da pilotari batentzako, normalean, nire bizitzako partidurik garrantzitsuena frontoi hauetan jokatu ditutelako, ez? Naiz Labriten, beste front honetan ere bai noski, baina gehienak esango nuke Labriten eta Eibarren jokatu ditutela astelenan, ez? Eta ez da, baten kasu ez, pilotari guzin ametsa izaten da, goi mailan egotea, partidu garrantzitsua jokatzea eta bizi esperientzia horiek bizitzea, ez? Momentu horiek, aste horiek, final erdiak zer gertatuko den, zer ez den gertatuko, prestatu ongi nago, ez nago ongi, nire txikitako ametsa da, hau eta beste, eta buruko gorabera horiek eta esperientzia guzioik gehienak behintzat frontoi hauetan bilatu ditot eta aurkitu ditot, ez? Eta niretzako horregatik die berezik. Beste alde batetik ere bai, Iruñean nolabait esaterren nik esango nuke pilotari nafarron etxea dela, ez? Hemen jokatzen dugunean, 5. filan, nire lehengusua dago, edo ondoan dago, astelenetan kafetegian ikusten dudan laguna, edo eta horrek ere beti puntu berezi bat ematen dio, ez? Esan duzu, gora berak daudela, buruari buelta asko, hori faltan botatze duzu, edo uzten duzu nunean esatu duzu, ze estresatuta bizi nintzen. Bai. Estresatuta biziza, baina nahi duzun estresa dare, bai, ez? Esan nahi dizudana da, azkenen esfortzurik eta kakotxartan sakrifiziorik gabe zure ametsak lortzea ezinezkoa da, ez? Ni nire esperientziagatik bakarrik hitz egiten dut, ez? Eta azkenan nik pilota utzi nunen, batetik lasaitasuna, hasieran behintzat lasaitasuna, ez? Eta lehenengo asteetan esango nuke, aspaldi egin ez nituen gauzak initun, adibidez,
burura etortzen zitzen denan, nahi nuenean mendira joatea. Lehen debekatuta zen nuen hori agian, ez? Hori da. Baina behin hori bukatzen denean, pilota faltan bota nuen. Eta asko bota nuen gaina faltan. Niretzako ni beste pilotarien kasua ez dakit, baina nire kasuan behintzat denboralditxo bat pasatu zenean buruari buelta desente eman nion, eta pertsonalki momentu errezak etzien izan du, baina badakit aukera zuzen hartu nuela aldi berean, ez? Oso pozik nago, utzi behar nuen momentuan utzi nuelako, eta lasaitasun hori dauket, baina bestalde batetik ez da erreza. Gero ondoren etortzen den bizia niri hasieran kosta egin zitzaidan, ze hori ez, txikitatik egin dudan gauza bat, egun batetik bestera ja ez nuen egiten, eta nolabait galduta sentitzen zara, etorkizunean zer egin jakin gabe, ordura arte gaina nik pentsatzen nuena zen azkeneko momentu arte ehuneko ehun eman behar du pilotan, eta gero pentsatuko dut zer egin, baina etortzen dena momentu hori zer egin behar dut, aukeratzea eta zer egin jakitea oso zaila da, eta niretzako zen momentu errexak izan du. Osea, profesionaletan zaudenean ez duzu burua pentsatzen, ez duzu pentsatzen etorkizunean zer egingo duzun? Nik nire kasuan, esaten dut. Eta pilotaria generalean, edo kirolariak, ze uste duzu? Nik uste hori gaur egun mentalidadea edo pentsaera aldatu dela, ez? Gaur egun ikusten ditun pilotari asko, Iker Irribarria, Daniel Elezkano, asko beren karrera egiten nahi di, ez? Pilotatik aparte, urtero asignatura batzuk edo eginez, eta nahi denbora pasatuta, iruditzen zait, nik behintzat egin nuen akats bat zela, ez? Nik pentsatzen dut... Zuzenagoa dela zerbait ikastea edo prestatzea, horrek lasaitasuna emate dizu, baina beste alde batetik ere, energiak kentzen dizkizu, ez, egunerokoan, ze hau kirol eta kirolari izatea azkenean dedikazio handia behar du. Horregatik da, ez, esaten izuna, batetik bide hori dau, kirola egiten nahi izan bitarten ikasketak egitea, eta beste bidea da, azkeneko egunera arte ehuneko ehuna eman, pilotan egon buru belarri, eta gero horren ondoren aukeratu edo pentsatu zer egingo duzun etorkizunean, ez? Eta esaten izun bezala, nik atzera begiratuko banu, ni saiatu izango nintzen batez ere enaiz damutzen, ze azkenen ere bidea izan duzen, ez? Baina egia da, behin ja iristen zarenen 40 urtetara, eta argi baldin baduzu, ez duzula jarraitu nahi, pilotarekin lotuta, bidea ez da erreza, bide zaila da. Bide zuzena da, nire ustez, baina ez da erreza, ze lehen esaten izun bezala, edo zer gauza egiten duzuela utxetik astentza. Gauza asko ikasten dira kirol batetan, eta kirol profesionalean gehiagoz azkenean tensioa dago, zuk zure buruaz bakarrik arduratu behar duzu, gauza asko ikasten dira. Asko kostatzen da uzten duzunean ikasi duzun guzi hori azaleratzen eta ordenatzen? Nire ustez ez. Nire ustez azken finean zorionez kirolaria izan du naiz, kirolaz bizitzeko aukera izan dut, eta niretzako hori opari ikaragarra izan du da. Zergatik izan du da, niretzako eskolari politenetako bat eta nire eskola, nire bizitza eskola kirola izan du delako, ez? Kirola gauza asko erakusten dazkizu. Nire ustez ekilibrio asko ematen dizu, gizatasun asko ematen dizu, kirolak, eta gero hori zure bizitzan aplikatzen dozo, ez? Eta edozein arlotan. Gertatzen dena da, lehen esaten izun bezala, urte asko dauzkazu oraindikan bizitzan. Eta zuk jakin duzun guzti hori beste gremio batetan edo beste zerbaitetan aplikatzea, aplikatu dezakezu, baina beste konozimentu batzu behar dituzu, ez? Non horiek normalean ikasketekin ikasten dituzu, ez? Baina ikasketarik ez baduzu... teknikoagoak, ez? Hori da, gauza teknikoagoak, ez? Eta ikasketak ez baldin badituzu, nola bat kojo zaude, ez? Edo erren zaude, ez? Pixka bat, horregatikan, nik uste onena dela biak uztartzea, ez? Batetik, kirola gauza pilo bat erakusten dizkizu, baina azkenean, adibidez, zuk zure enpresa txikia edo egin nahi baldin baduzu, beste konozimentu batzuk ere eta beste jakituria batzuk ere behar dituzo, ez? Eta horiek kirolean ez dira ikasten, horiek bizitzan edo ikasketekin ikasten dituzo. Eta kirolean ikasten diren gauza guzti horiek, nola ikasten dira, esperientziaz edo irakasleak ere izan dituzuzuk zure garrean? Nik ere izan ditut irakasleak, ez? Baina batez ere nire irakaslerik handienak eta beti esan dut familia eta lagunak izan du dira, ez? Nik gehien estimatu dudan gauza izan du da, partidu bat galdu dudanean, lagun bat edo beste etorri, bere eritzia eman, bere humiltasun guziarekin, agian obretatik orduntxe etorrita eta elkartu garela, eta bere
bere laguntasuna eman eta bere apoioa eman, ez? Nik uste hori bezalako medizinarik edo hori bezalako antidepresiborik ez dagoela, maitasuna, eta gero aparte esperientziak ere erakusten dizu, eta nik uste kirolari baten inguruan beti dagoela talde bat, ez? Konstiente izan edo ez izan konstiente, beti inguruan talde bat izaten da, ez? Eta talde horretan beti duzu pertsona batzuk behar den gauza, behar den momentuan esaten dizutenak, eta nolabeteko sensibilidade hori eta inteligentzia hori badutenak, eta zuk horietatik ere ikasten duzu. Eta hortaz aparte, barkatu Mikel, beste gauza bat ere bai, niri pertsonalki asko lagundu nahi izan dudala irakurtzea. Lehen esan bezala, nire izaeragatik beti oso urduria izan du naiz, nire buruarekin duda asko izaten dituena, baina nire irakurtzak adibidez asko lagundu dik, eta batez ere konkretuki beste kirolarien autobiografiak irakurtzea, bestela ere, heldutasun liburuak edo pertsonalki laguntzen dizutenak ere, beti asko lagundu naute, eta ikasgai horiek beti daramatzat bizkarrean. Zein da, gehien markatu zaituen liburua? Bueno, behi da, asko gustatu zitzaidan, guain nola bat esatearen kakotxartean apestado edo dago, baina Lance Armstrongen liburuak asko gustatu zitzaizkidan, denak irakurri nituen, zein gehiago... Agasiren agian, Open... Ez, bida, Agasiren hasi nintzen, baina ez nuen bukatu. Rekomendagarria, oso ona. Guerreros de la Roca ere irakurri nuen, hainbat irakurri ditut, zein gehiago... Asko ditut. Nik esango nuke desente ditu dela. Aspalditxo ja nahiko aztuak ditu danak, baina ikasgai horiek beti ateratzen dira, ez. Bai, lehen esan duzu taldea oso garrantzitsua dela, zure familia, zuk egiten duzun, zure inguruan eta kirolari baten inguruan dagoen talde hori. Bai. Talde horretan ardi beltzen batzutan sartzen alda? Ez, nire kasuan nire esperientzian bintzat ez. Ze azkenean zuk inguruan duzun taldea talde txikia izaten da. Ez dut esan nahi horregatikan, baina horreri hau da eta nolabait hermetikoa zarenik, ez da gutxiagorik ere ez, baina nik uste selekzio natural dela ez, esaten den azkenean, zure inguruan duzun taldearekin batetik gustora zaudelako egoten zara, bestetik egia esaten dizutelako momentu oro, eta bestetik konfiantza osoa duzulako ez. Eta nik uste hasieratik hori perzibitzen duela pilotariak, nik uste pilotaria ez da, kirolaria ez da tontoa. Baina askotan gertatu da norbait beti kirolari batek esaten duela, bai esken nire inguruan ez nuen behar nuen jendea eta zuzena, beti daude sateliteak inguruan, ez? Interesez, edo ez dakit ze interesa izan alduten, baina interesian inguruan mugitzen direla. Bai, eta entzuten dira, ez? Adibidez, izena jartzearen, igual Arantxa Sánchez Bikariona, eta entzuna beste hainbaten artean ez, baina nire kasuan ez. Nire kasuan alderantziz, eskerritza besterik ez, lagun handiak izaten jarraitzen du eta telefonoz eta bestelare noiz nahi egoten naiz beraiekin, eta zorionez ni ateratzen nintzen, kantxara ni ateratzen nintzen, baina azkenean lan guzi hori egin dudana, ona txarra edo erdipurdikoa berai eskerrak izan du da. Orain kantxan gaude, eserita, atzean armailak, gero aldakelak, zer da gehien botatzen duzuna gaur egun? Dena, esango nuke. Pixka bat, batez ere adrenalina hori. Nik gehien bat faltan botatzen dudana da, nola dien gauzek ez? Utzi nuenean, eskertzen nuena hori zen, lasaitasun hori, alde batetik, ja asteburuak lasai egon naiz nire familiarekin, nire jendearekin, nahi dudan eginen dut, baina nola diren gauzak ez, gero beste alde batetik adrenalina eta ezin egon hori faltan botatzen duzu ez. Zergatik, nik uste bizitzan dela gauza batzuk bizirik sentitzen arazten zaituztenak, eta nire esperientzia humilan, bizirik sentitzen nintzen beste gauzen artean pilotarengatik, ez? Horrenbesteko tentsioa da, horren ongi egin nahi dituzu gauzak, horrenbesteko ilusioa da, horrenbestekoa da pilotari bate duen pasioa, ze azkenen bizirik sentitzen zara. Eta esaten duzu, merezi dupena bizitza honek bakarrik hau bizitzeagatik, ez? Baina adrenalina horrekin bizitzen duzunean ere momentu oso gogorrak daude. Baita ere, noski. Eta ingurukoek nola ulertzen aldute, edo erraza da pilotari batekin egotea edo ulertzea hainbesteko gorabera bateko bizitza izatea. Eta gorabera emozionalak eta denetik. Nik uste erresa ez dela. Ze azkenean
kirolari bat ulertzeko modurik hoberena nik uste beste kirolaria garela, ez? Bai. Azkenean esaten dena, baina horre nola egin du horrela? Ja, benski, kirolean gauza horiek gertatzen dira, ez? Eta askotan esaten denean, triste dago partidu, aste guzia edo egun batzuk partidu bat galdu duelako, edo kirolari ez denak ez du ulertzen hori, ez? Baina kirolari batek badaki gauza askoz gogorragoa badaudela, baina momentu horietan gertatu diteken gauzarik okerrena da, zure bizitzan gertatu diteken gauzarik okerrena da, partidu hori galtzea, ez? Eta horregatikan, triste sentitzen da, eta nik uste ingurukoek hori ulertzea ez dela erresa. Horregatikan ingurukoek dute horren beste meritu guri aguantatzeagatik. Eta orain, zer egiten du Abelbarribak? Bueno, baina ikasten nabil. Zer zaude ikasten? Komertzio internazionala, FP-ko grado superior edo esaten den bat da. Azken urtean nago, espero du bukatzea. Hortxe nabil sufritzen bat. Ikasle hona izanen zara, pilotaria ezinen bezala, serioa eta langilea, pentsatzen dut? Bai, lanerakota ez dut adibidez, ez da topiko bat, eskegia da, kirolak disiplinatua izaten erakusten dizu, eta... Batzuei, beste batzuk ere. Orokorrean, eta hortan ez dut arazorik ez, baina kriston borroka daukat ordenagailuakin, eta gauza horiekin ez. Nere generazioan, batxilerrentan egonean, egia esan etzen gehiegi erabiltzen ordenagailua, eta orain berriz ere hezkuntzara engantzatu naizenean dena ordenagailuz da, ez? Eta sufritu egiten dut, baina egia esan hortan ere ikasten eta ilusioakin, ez? Eta lehen esan bezala, kirolak erramienta asko ematen dazkizu, baina beste batzuk falta dira, ez bizitzan aurrera egiteko, eta beste erramienta horiek hezkuntzak ematen dazkizu. Eta zergatik erabaki zenuen berriz ere gaztetxoekin klasera joatea eta bizitza aldaketa hori izatea, hau da, lanean hasi ez, baizik eta lehenengo formatu eta gero lanera, zergatik erabaki zenuen? Utzi nuenean hasieran, esan nuen, denboralditxo bat lasai egon behar dut, pentsatu behar du zer egin, eta batez ere emaztearekin hitz egin ondoren, pentsatu genuen, eta pentsatu nuen, erabakirik zuzenena zela, berriz ere hezkuntzan hastea, eta berriz ere, gehien gustatzen zitzaidana edo hori egitea, ez? Eta komertzio internazionala zen, batez ere, beti izan dudulako jokatzen nuen bitartean arantza hori, ez nituela ikasketak behar adina bukatu, eta bestetik, lehen aipatzen genuena, bakoitzak bere ametsak ditu, nik ere nereak baditut, ez doaz pilotaren bide berdinean edo, beste alde batetik gustatuko litzaidake, ez da erresa gauzak ongi ateratzea, baina bide hori jarraitzeko ikasketak beharrezko nituen, ordenagailua erabiltzea beharrezkoa nuen, beste baliabide batzuk edukitzea beharrezkoa nuen, eta hortarako nahitan nahi ez ikasi egin behar nuen, eta gustora nau, gazteekin, ezain gazteekin. Gazteekin, Toni Danalen joan denuan, Toni Danalen hitzaldi bat ikusten egon nintzen, eta berak esaten zuen, gaztei exigentzia eta esfortzua falta zitzaiela. Zu gazteekin zaude, hala uste duzu? Jo, ez dakit, nik ikusi dudana, ez, esaten dut, eta ni ez nago ados horrekin. Azkenean, nik ikusten dut, nere garaian gertatzen zen berdina. Badaudela ikasle langileak, ikasle alferrak, badaude ikasleak errespetorik ez dutenak, edo gutxi dutenak, errespeto handia dutenak, edukazio gehiago dutenak, gutxiago dutenak, denetik dago. Baina orokorrean nik esango nuke, nik behintzat izan dudan esperientzia nire ikasgelan, jende bikaina da, orokorrean errespeto handikoa, edukazio handikoa, ezberdina, gure generazio aldetik, adibide txiki bat, ez? Inor gutxi joaten da mendira adibidez, gure generazioan hori harritzekoa zen, edo zein joaten zen, eizara, arrantzara, edo ontxobila, edo mendian pasiatzera, ez? Gaur egun, gauza horiek aldatu die, baina orokorrean nik jende bikaina ikusten dut, eta gazteen debatean nik esango nuke betidanik izan du dela, ez? Lagun batekin hitz egiten egondu nintzen, eta beste lagun batekin hitz egiten omen zuen, irakasle zen batekin, eta ark esan omen zion, garai bateko Grezian ere diskusio berdinak zirela. Oraingo gazteak gure balorea galduko ditu, hau egingo du, nik uste generazioz gertatzen den borroka berdina dela, edo
hitz egiteko modu berdina dela, ez dakit nola adierazi oso ongi. ETB-n ere esatari lanetan hasiko zara, lehenengo zorionak. Eta zergatik, azeptatu duzu olako kargu bat, azkenean pilotari izan da, orain kanpotikan ikustea, badakizu desberdina dela, eta pilotari zinenean, ez dakit, ni behintzat, beti izaten zenuen belarria jarrita ea zer esango zuten, ez? Ez da kargu erraza, zergatik hasiko zara esatari lanetan? Bueno, kargu erresa ez da, zuk esan bezala. Azkenean, kirolariok gehiago gutxiago, baina gure egoa badugu, eta inoiz ez zaigu gustatzen gaizkitze egitea, edo ez da gaizkitze egitea, baizik eta segun ze momentutan, ze kritika entzutea, igual ez zaigu gustatzen, ez? Momentu baju batean, edo eta ez da lan erresa, baina aldi berean ilusioz. Azkenean nire pasio bat delako, gure pasio bat delako, beti bizitu dugulako, gure kirola delako, eta azkenean, ikusten duzulako aukera zure aportazio txikia egiteko. Argi jakin da, protagonistak pilotarik diela, eta kanpotik, beste lau begi berri izanen dira, zureak eta nereak, eta beti berria den guztia eta ilusioz datorren guztia, nik uste positiboa dela kirol batentzako, eta kasu honetan pilotarentzako. Horregatik erabaki nuen baiezkoa esatea, beste alde batetik, argi eta garbi esateko ere astez ikastenago, beste lanik ezin dut egin, asteburuko lan bat da, ongi datorkit, polita da, ilusiogarria da, beraz, gauza positibo asko ditu eta gustu handiz hartu dut. Asko aldatu alda, 2 urte eman dituzu pilotatik eta kantxako egunerotik kanpo, asko aldatu alda zuen urrezko belaunaldi horretatik gaurko belaunaldira? Nik esango nuke ez. Zorionez, kirol guztiak bezala, evoluzio bat darama, eta nik uste pixkanaka pilotan ere gauzak hobetzen ari direla, mejoratzen ari direla, evoluzionatzen ari direla. Nik uste azkarrago eta hobekiago evoluzionatu dezakela, baina, behintzat aurrera doa, ez? Jendearen ahotan dago, pilota bizirik dago, pilota ongi dago, eta hori da albisterik onena, ez? Eta bestela aldatu, nik uste oinarrian pilota ez dela, oinarrizko pilota ez dela inoiz aldatuko eta ez du inoiz aldatu behar, ez? Esan nahi zudana da, nik orain ere ikusten ditudanean pilotariak berdin ikusten dut, ez? Galtzen dutenean triste, irabazten dutenean pozik, seguro nago, beraiekin egonezkero eta burua irekiezkero pilota bat eukiko dute buruan, era bat pilotan pentsatzen, lehen esaten nuena, ez? Pilota pasio bat da. Orain dela 80. hamarkadan, 70. hamarkadan, eta gure belaunaldian eta oraingo belaunaldian ere bai, ez? Eta hori ez dailela inoiz aldatu, ez? Pilotarekiko maitasun hori ikusten dut oraindik, eta pilotaren maitasun hori beti jarraituko du. Eta zein da gehien markatzen orain dauden pilotarien artean, zein da gehien markatzen zaituen pilotaria? Asko daude, ez? Nik ezingo nuke bat aukeratu, ez? Baina nik esango nuke ezberdinak direla eta denak beraien puntu ematen diotela pilotari, ez? Batetik, artista, ez? Nolabait esaterren Jokin Altuna, nolabait, la kreatibidad, ez? Erderaz esaterren hori da, sormena, ez? Eta magia du bere eskuetan. Beste batetik, kirolaren baloreak, ez? Ezkurdia esango nuke, ez? Beti dago hor, aitzakiari gabe, beti lana, umil, irribarria, potentzia hutsa, ez? Oinaz Bengoetxea, esperientzia eta inteligentzia Aimar Olaizola, kalitatea, pilotarekiko maitasuna berak ere bai, pasioa, eta beste hainbat pilotari oain burura Daniel Elezkano, ez? Borrokalari hutsa eta bakoitzak bere puntua ematen diola pilotari, eta alde hortatik, nik uste denak markatzen zaituela alde batera do bestera, baina denak dira pilotari bikainak. Abel, analisi zoragarri hau eta gero, eskerrak eman dizut, oso motza egin zait, gaurko elkarrizketa esateko, plazerra izan da, zurekin egotean hemen Labrit pilotaekuan, orain hasiko dugun proiektu hau ere, pixkat esplikatzen, eta esateko, plazerra izan da berriz ere, eta beti bezala zurekin egotea, eta eskerrik asko guztiatek. Niretzako ere plazer bat, Mikel, badakizu, eta nahi duzun arte. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan.
Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.